Kaixo, gaur irailaren 29 da, hortzeguna, ongi etorriak magazinera, bertze behin hemen gaude, eta gaurkoan bi elkarrizketa interesgarrirekin gatoz, lehenik eta behin Mikel Arregi Euskara Bideako zuzendari kudeatzailerekin egonen gara, hain zuzen ere, Euskara Ahora kanpaina abiatu dutelako, eta hortaz eta orokorrean Euskararen egoera zizketatxo batzuk egiteko aukera izanen dugu, eta ondotik Olaia Alonso elako kidearekin egonen gara, hain zuzen ere, ehungintzako sektorean zehazkiago, merkataritzako alor horretan, hasi direlako hitzarmen kolektibo baten inguruan hausnartzen, mugitzen eta nordaki mobilizazioak egiten ere etorkizun hurbilean. Guzti horretaz solasteko Olaiarekin. Baino ez gaitezen, lehenik eta behin, betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. 1908ko irailaren 29an, Luzernan bildu zen lanaren babesaren aldeko nazioarteko batzarrak 14 urte baino gutxiagoko aurrei industrian egiten zuten gaueko lana debekatu zien. 1936an, Espainiako Gerra Zibilean, Junta de Defensa Nacional delakoak Francisco Franco altxatutako militarra kontrolatzen zuten gunerako estatuburu eta generalisimo izendatu zuen. 1989ko irailaren 29an Sonic PlayStation atera zuen Europan. Eta 2006an Baltasar Garzón epaileak 2004ko maiatzaren 11an gertaturiko atentatuaren ikerketan azido borikoa etarekin erlazionatu zuten bi ikerlari deklaratzera deitu zituen. Ustez, euren txostenean iruzurra egiteagatik eta aipatuz Al-Qaedaren ordez. Ea gaurko agendan zer dagoen? Gaur hortzeguna dantza margoketa, musika tailerra, Euskaldunon biltokian, txantrean, bortzetan. Eta ondotik ere bai, Xaloa telebistaren sudur gorri saioa izango dugu, non aktualitateko gaiak umoretik landuko diren. 8:30 Kondestableko lehenengo solairuko 6. gelan. Eta bihar, hortzirala, non gogoa, liburu aurkezpena Katakraken 7:00. Baitere, Altsasu La Dramatika errante antzerkia, Atarrabiako kulturretxean 7:30. Berriro ere, non gogoa, liburu aurkezpena Zibibox Kondestablen 8:00. Eta Euskabaret ibiltaria 9:00 geltokin. Azkenik Xaloa telebistaren sudur gorri saioaren bertze atal bat izango dugu, non aktualitateko gaiak umoretik landuko diren. 8:30 Kondestableko lehenengo solairuko 6. gelan. Ea egunkariek zer atera duten gaurko azaletan. Diario de Notiziasen azalean, Nafarroan 40.000 langile publikok gutxienez 103ko soldata igoera izango dute. Igoera gobernu zentralak datorren urterako planteatzen duenaren azpitik dako, 104 iritsiko bailitzateke. Foru exekutiboaren proposamena urrun dago 2022ko eta 2023ko aurre ikusitako inflaziotik. Sindikatuak kexu dira erosteko ahalmenaren galeragatik. Argazkian, eraikuntza industrializatua Nafarroan izeneko atzoko hitzaldiko hitzlari batzuk ageri dira. Eta titularrean, eraikuntza industrializatuaren aldeko apustua. Eredu tradizionalaren alternatiba merkeagoa, azkarragoa, eraginkorragoa eta iraunkorragoa. Biguetas Navarras enpresak eraikuntza industrializaturako lehen akordioa sinatu zuen estatuan. Berri gehiagotan, Nafarroan indarkeria matxistaren 626 biktimak seme alabak dituzte beren ardurapean. Horrez gain, Aragoik Kataluniako gobernuaren krisiak konpontzen du presidente ordearen kargugabetzearekin. Eta azkenik, Nord Streamen sabotajeak Errusiar gasbidea betirako baliogabetzen du. Diario de Navarran lerroburu nagusian, estatuak funtzionarioei 3 urtean soldata 8% igotzea planteatzen du. Nafarroak bere 40.000 langile publikoei aplikatuko die gobernu zentralak eta sindikatuak adostutako igoera. Argazkian, foruzaingoaren hilara bat, eta titularrean, protesta foruzaingoan. Foruzaingoko 300 bat agente mobilizatu dira lan baldintzen aurka. Bertze titular batean, Navarrasumak eta Geroa Baik bikoiztasuna ikusten dute Sodenaren eta Inbertsio Institutuaren artean.
Gobernuari kontrolen bat egingo duen argitzeko eskatu diote. Gara egunkarian, Lakuak orain onartu du HTek ez duela merkantziarik eramango. Arriolaren ahotik Urkulluren gobernuak onartu du HTak ez duela merkantziarik eramango, eta bere argudio nagusietako bat hankaz gora bota du horrekin. Argazkian Kataluniako goberneko kide zenbait eta izenburuan Goitentsioa Kataluniako gobernuko bazkideen artean. Pere Aragones, Generalitateko presidentea atzo gauean agertu zen, presidente ordearen kargu uztea iragartzeko. Berri gehiagotan, hazkunde aurreikuspena erdira murriztu du Lakuak. Baitere, nazioko diru funtsak Britania handiko zerga planaren aurka egin du errenta altuei laguntzeagatik. Azkenik, Donbaseko liderrek, Zaporijak eta Gersonek Errusiarekin bat egitea eskatu dute. Eta berria egunkarian, UEMako herrietako ikasleek gaztelania dute hizkuntza nagusia pantailetan. Udalerri euskaldunen mankomunitateak azterketa bat egin du 9 eta 17 urte bitartekoek ikus entzunezkoetan dituzten kontsumo ohiturez. Erakundeak eskatu du hizkuntza politikan arlo hori sendotasun handiagoz hartzeko. Argazkian berriz, Euskaraldiak atzo Bilboko kafe antzokian egin zuen ekitaldia. Hitzari hitza emateko txanda jarri dute. Ireki da Euskaraldiaren 3. aldian izen emateko epea. Antolatzaileek espero dute lorpen txikiak batuta hizkuntza praktikak hobetzeko bidean jar daitezkeela. Berri gehiagotan, Sestao eta Getxo Urrazpitik trenez lotzeko proiektuaren berri eman du Rementeriak. Beste argazki batean berriz, Jordi Trull Juntsperkateko idazkari nagusiaren hitzak, alde bakarreko independentzia deklarazioa aktibatuz gero, iraun dezan aktibatu behar da. Berri gehiagotan, Etxegaraik iragarri du 2028erako zabaldu nahi dutela Bonat Museoa Baionan. Eta epaimaiak emaztea eta alaba hiltzeaz errudun jo du Abantoko akusatua. Eta akitzeko Euskal Herria irratia, Lab eta Ela sumindurik Nafarroko langile publikoen soldata igoera dela eta. Igoera 3% eta 3,5% artekoa izanen da, eta inflazioa 8,9%koa izan da, sindikatuok diote zigor bat dela, lan baldintzen zein baldintza sindikalen ikuspegitik. Erosteko ahalmenaren galera 6%koa dela nabarmendu dute. Bertze berri batean, gaztetxoen hizkuntza ohiturei buruzko saio berezia Euskaltzaindiaren eta IKAFeren elkarlanean. Azkenik, Antsoinera itzuliko da gure zirkua. Eta gaurko eta biharko eguraldia. Hortzeguna egun euritxoa izango da. Denean bustiko du, Kantauri isurialdean euria barra egingo du eta zenbait lekutan euri dezente pila daiteke. Bereziki kostaldean eta inguruko eremuetan. Bertan etengabe egin dezake eta trumoi ekaitzen batek jo dezake. Bestalde goizaldean eta mendebal eta ipar mendebaldeko haizea zakarri biliko da, baina arratsalde gau partean indarra galduko du. Temperaturak behera egingo du eta balio altuenak 14-16 graduren bueltan geratuko dira. Hortziralean berriz bihar apurka egoera lasaitzen joango da. Kantauri isurialdean oraindik zaparradekin jarraituko dugu, bereziki egunaren lehen zatian. Arratsaldeak aurrera egiten duen heinean gero eta euri gutxiago egingo du, eta gauerako guztiz atertuko du. Temperatura maksimoetan aldaketa gutxi izango dugu, beraz, freskotik jarraituko dugu. Ipar mendebaldeko haizea oraindik bizi-bizi ibiliko da, baina arratsaldean mendebaldera egin eta indarra galduko du, eta gauean hego mendebaldetik finkatuko da. Xalo telebistako ikusleak euskara jakingo duzuelakoan gaude, baino badago jende handitz oraindik hizkuntza eder honetan jantzia ez dagoena. Gero eta gehiago gara, edo ez dakit. Hori argituko dugu ere gaurkoan Mikel Arregik, Euskara Bidea, Nafarroko Euskararen institutuko zuzendari kudeatzailea da, eta hain zuzen ere beraiek eta euskaltegien sarearekin batera euskara, ahora euskera, ahora
kanpaina atera dute, hain zuzen ere jendea gonbidatzeko, animatzeko euskara ikastera, eta gauze horretaz solasteko. Erran bezala Mikel Arregirekin gaude, arratsaldeo Mikel. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Horretan sartu itzinetik, Mikel. Irakurri dut hortik, hizkuntza aniztasunari, digitalizazioa eta gazteriari buruzko ekitaldi batean parte hartu zenutela Bruselan, bai? Hizkuntzaren Europako egunean. Bueno, nola izan zen hau? Bueno, aipatzen duzun moduan, Nafarroko gobernuak parte hartzen du Europa mailako sare hizkuntza gutxiagotu eta tokiko hizkuntzen sare batean, eta orduan horko bazkide batzuekin uda aurretik ja komentatu genuen Europako hizkuntzen egunaren bueltan interesgarri izan zitekeela esperientzia honen partekatzea egitea. Eta orduan harremanetan jarri ginen Neerlandako edo Frisiera kudeatzen dutenekin, Bretainiako eskualdearekin eta Italiako Hego Tirol eskualdearekin. Eta orduan bertan bakoitzak teknologia berrien edo erabilera kontuan hartuta aurkeztu genituen hainbat programa Bretainiakoek erosketak bretanieraz errazteko duten aplikazioa, Frisiakoek hori big datak ze aukerak ematen dituen hizkuntza gutxiagotuen kasuan, eta gure kasuan aipatu genituen proiektu batzuk, baina nolabait aurkeztu genuen urtero antolatzen dugun sarean euskaraz egitasmoa. Eta hain zuzen ere aurtengo edizioa urriaren 13 eta 14 egingo dugu Baluarten. 16-18 urte bitarteko D ereduko ikaslei zuzendutako jardunaldia da. Eta goiz bitxandaten egiten dugu eta goiz zehan zehar aurkezten zaizkie baliabide ezberdinak, ez? 3 dimentsiotako edizioak, mugikorren erabilera, ze baliabideak dauzkaten euskaraz, memeak euskaraz nola egin daitezkeen. Eta hori izan zen nolabait, egun horretan erabili genuen fokoa, parte hartze interesgarria egon zen, gainera streaming bidez ere ikusteko aukera izan zen. Beraz, balorazio positiboa egiten dugu, partekatzea beti aberasgarria delako. Miguel, behin Jon Sarasuari entzuten nion, beraz egoela, nezakit Bolivia non baiten edo, eta sartu zela olako ziberkafe batean eta jarri zuela Word, ez? Eta Wordean hor, testu editatzaile horretan, begiratu hizkuntzak eta hizkuntzen artean euskera zegoela, ez? Eta berak erraten zuen, kantauri inguruko tokitxo horretan zerbait ongi egin dugu, ez? Zentzu horretan euskaldunek, badugu, ez dakit, zertaz harro egon, ez? Digitalizazioaren munduan eta beti egon gara hor pixket. Bai, hala da, nik esango nuke, komunitate dinamikoa garela eta osatzen dugula, asko dugu egiteko. Egia da, arlo digitalean hizkuntza nagusiek nolabait garapen handiagoa dutela, askotan ere hiztun kopuruak baldintzatu egiten du, ez? Zer aukerak egon daitezken, baina horrek ez du esan nahi, nolabait bazter gelditzeko joera dugunik. Gainera, argi dago etorkizuna hortan dagoela, ez? Toki onak eta garapen egokiak bilatzean. Plataformak nagusitzen ari dira eta plataforma erraldoiak, eta normalean horietan euskarari tarte gutxi ematen zaio, baina gero ikusten da, beti bezala nolabait, ez? Eskaerak nagusitu ahala, aldaketak ere eragin daitezkela. Eta gero egia da, orain itzultzaile neuronalak daudela, eskura baliabidea asko dauzkagula, eta askotan ez ezagunak direla. Eta orduan guk horregatik interesgarri ikusten genuen gaztei zuzendutako
feedback hori egitea. Normalean eskura duten lehenengo aplikazioa, baliabidea edo gaztelaniaz edo hizkuntza nagusietan topatzen dutelako, ez? Aldiz, holako saioen bidez ikusten dute euskarak baduela tokia eta ez txikia mundu horretan. Bai, adibidez, aurreko batean egon ginen hemen solasean, uste dut Nafarroako euskarazko komunikabideen lehendakariarekin, Imanol, nezuritzen izena, halako zerbait zen, ez dut gogoan orain, eta berak kontatzen zigun, nola hor, badiren belaunaldi batzuk adibidez, euskarazko marrazki bizidunekin ezi eta hazi direla, eta kontatzen zuen hola anekdota pasarte txiki bat, eta erraten zuen ben ikusi zuela aur bat euskaraz etzekiena, baino bertze aurre euskaldun bati entzuten erraten zuen, horrek Doraemon bezala solasten du, ez? Erraten nahi dut hor, nola egiten den lan guzi horrek, badituen bere emaitza, gero ni handizetan harritzen naiz, erraten dut, nor demontre hartzen du lan guzia, adibidez, interneteko, ez, Microsofteko edo Androideko aplikazio guzi horiek euskaraz realizateko, ez, hor atzean badago kristuen lana. Bai, eta askotan edo nik esango nuke gehienetan euskarazko eskaintza etortzen da plataforma eta aplikazio horien ardura dutenek nolabait demanda bat dagoela ikusten dutenean, ez? Komunitate txikia gara, baina bizia gara ere aldi berean, ez? Askotan aipatzen den adibidea da euskararen presentzia interneten nolabait duen hiztun kopuruarekin alderatuta uste ahalko genukena baino altuagoa dela, ez? Edo Wikipedia euskaraz oso tresna potentea da, bizia eta erabilia. Beraz, nik uste dut etorkizun horretan asko dugula egiteko, erronka tamaina handikoak dauzkagula eskuen artean, baina hizkuntz komunitate bizia osatzen dugun neurrian aukerak ere egon badaude. Eta, komunitate horrendik biziago izateko, hain zuzen ere zuek kanpaina bat atera duzue, Euskera ahora, oker ez banago. Lehenik eta behin xehetasun bat, euskara, nola da, Mikel? Esango nuke betiko, edo nik gutxienez, betiko joera da euskera gaztelaniazko erabilerarako ohikoagoa da, eta euskaraz aritzen garenean, estandarrean, baina bada ere euskara, eskuara, ez, badira hizkuntza bera izendatzeko tokian tokiko joerak eta denak erakargarriak eta politak. Eskertzen dizut, hor aklarazio txiki hori. Goazen kontura, goazen mamira, Euskera ahora, kanpaina. Zertan datza kanpaina? Hain zuzen ere, erdarazko moldea aukeratu da, neurri handi batean, hitz joku bikoitz bat egin nahi zelako, ze Euskera ahora gaztelaniaren ikuspegitik orain esanahiarekin lotuta dago, ez? Beraz, gaztelaniaz irakurtzen baldin baduzu, badu esanahia. Baina, euskaraz irakurtzen baldin baduzu, bigarren mezua da euskara ikasi behar dugu euskara erabiltzeko. Ez gero nolabait akademikoki jakintza aitortu bat izateko, ez? Helburua da euskara ongi ikastea, ongi menperatzea, baina zertarako euskaraz bizitzeko, euskaraz aritzeko, euskaldunekin euskaraz elkar ulertzeko, pizkaten norabide horrekin, ez? Eta gainera, kanpaina nahi zuzen ere, urtero egiten dugun kanpaina, mezu ezberdinekin egindako kanpaina, dagoen beste zutabe bada, elkarlan batetik abiatzen den kanpaina dela, bertan, nolabait eragina duten eragileak inplikatuta daudelako. Alde batetik, helduen euskalduntzean aritzen diren euskaltegi publikoak eta gizarte ekimeneko euskaltegiak, eta gero beste alde batetik, instituzioetatik aritzen garen toki entitateak, eta Nafarroako Gobernuaren izenean Euskara Bidea. Irailean gauzatzen dugun kanpaina da,
eta helburu nagusia da modu positiboan, mezu positiboak igorriz, euskararekin kontaktua ez duen jendea nola erakarri edo nola motibatu daitekeen euskara ikastea balore positiboa delako noski. Nolabait ere, helburua beraz da jendea euskaltegietara apuntatzea. Bai, apuntatzea, hori beti bezala, mezu nolabait komunikatiboa bilatzen dira, ez? Aurtengoan bideo baten bidez mezuak ere igortzen ditugu. Bideoa, Mikel barkatu, gainera aski xelebrea eta nahiko irrimangarria egon naiz ikusten, eta egerra nahiko ingeniosoa. Hori, jaso dugu feedback polita, gainera kanpainan zehar ere bi agerraldi kalean egin ditugu, bat Iruñean eta beste bat Tuteran, eta dinamika horretan ari diren aktoreek helarazi digute, irudia eta imaginario horrek sortu duela nolabaiteko interesa, ez? Eta orduan modu atseginean, ez, lortu da jendearekin konexio bat. Bai. Euskara ez jakitaren arriskuan, ez, nolabait ere, agertzen dire bat. Hori da. Bueno, txistea ez edo hortan zentratzen da, eta egia da, ez, hizkuntza jakitea beti balio positibo bada. Ez dugu spoilerrik egingo? Ados. Bueno, kanpaina bukatzear da, ez, bihar printzipioz da azkeneko eguna. Kanpaina ere egiten da, gehien bat euskaltegiek matrikulazio, ikasturte hasierako matrikulazio sasoia dutenean. Irailean horregatik egiten dugu. Beraz, ikusleei gaur sartzeko, begiratzeko bideoa eta animatzeko bere inguruko jende guztiari, hain zuzen ere, euskara ikastera. Ahozkotasunari dagokienez, Mikel, galderatxo bat egiteko hartuko tartean, hain zuzen ere, atzo okerez banago, Iruñako Kondestablen egon zen euskaltzaindiak eta bertzeragileren batek antolatutako hitzaldi saio bat, eta hor lantzen zuten hain zuzen ere hau, ez? Ahozkotasunaren kontua, zeren eta zueren aldarrian ere leloan hoi agertzen da. Akaso, euskaldunok ez dakite, ekoizten dugu, irakurtzen dugu eta idazten dugu gehiago euskeraz, gero egiazki erabiltzen duguna baino, ez? Nolabait ere, erabileran, kaleko erabilera horretan badugu nolabait ere hutsune handi bat. Bai, hor esate baterako atzoko jardunaldian Euskaltzaindiak eta Iruñeriko komunikabideak fundazioak antolatuta, hain zuzen ere horren gainean hausnartu nahi zen, ez? Alde batetik, datuek erakusten digute ezagutzan gora egiten ari garela, gero eta herritar euskaldun gehiago dago. Aldiz, Nafarroan, Mikel, eta Euskal Herrian ere bai. Euskal Herrian, iparraldean igual motelago, baina nolabait bizkortze prozesua ere ematen ari da. Datu bat badugu eskuen artean, esate baterako 1991 gazteen artean 10% gutxi gorabehera elebiduna zen, eta azken datuetan 2018an 25%. Wow. Eta horregatik datuek ere adierazten digute nolabait euskaldunaren tipologia nolabait aldatzen ari dela. Kontuan hartu behar bat dugu, hiztun gehienak edo elebidun gehienak edo helduen euskalduntzearen bidez, edo etxetik erdaldunak izan da ere eskola bidez euskaldundu diren gazteak direla. Eta orduan, 91ko euskaldunaren tipologia gehiago zen euskara etxetik zutenak, amaizkuntza edo ez, eta eskolan eskolarizatuta, indartzen zitzaien ezagutza akademikoa. Baina azken 20 urtetan euskaldun gero eta gehiago ez dute euskara amaizkuntza
eskolara eramaten eta eskolatzen direnean elebidun egiten dira. Baina datu batek esaten diguna da tipologia horretan dauden 60% edo errezago mintzo dela gaztelenez euskaraz baino. Beraz, hor baditugu erronkak, ez? Erabileraren garapenaren aldetikan eta esate baterako lehen aipatu duzun Bruselako esperientzien partekatzea hildo horretatik zihoan. Hau da, hizkuntza komunitate bezala dugun erronka bada ezagutza handitzea eta hortan urratsak ematen ari gara, mezu positiboekin eta lanketa egokiak egiten, baina aldi berean erabilerarako aukerak handitu behar dira. Gero eskolatik ateratzen baldin bazara euskaraz aritzeko aukerak eta Iruña herria bezalako hirigune erraldoi honetan aukerak ez badituzu, orduan duzun pertzepzioa da euskara mundu akademikoko kontua dela, ez? Eta orduan kultura eskaintzaren bidez, aisialdiaren bidez, urratsak ematen ari gara, ez nahikoak, ez? Lehen aipatu duzu telebistaren eragina alderdi horretatik, eta egia da momentu honetan esate baterako telebisten plataformen bidez dagoen eskaintza alderatzen baldin badugu orain dela 20 urte zegoen eskaintzarekin iraultza gertatu dela, eta hor esate baterako euskarazko eskaintzan urratsak ematen eta urrats sendoagoak ematen hasi behar dugu. Horrek erraztuko duelako euskaldun horiek gero aktiboagoak gertatzea. Edo gaur ere, atzo ere Euskaraldiaren 3. edizioa abiatu zen, eta Euskaraldiaren helburu nagusietakoa da hiztunak ahalduntzea, hiztunei transmititzea, lehenengo hitza euskaraz, baina ez modu oso estresantean, askotan euskaldunari hori gertatzen zaio, ez? Parean dagoenaren aurrean ez dakizu euskalduna den ala ez, askotan egin dezakezu lehenengo hitza euskaraz, baina askotan igual nekatuta zaude eta esatezu, erderaz hasiko naiz, ez? Aldiz, estrategia ezberdinen bidez, errazten baldien badiozu euskaldunari hizkuntza hautua, estres horiek ere leuntzen dituzu, gazteak ere motibatzeko aukerak daude, pixkat hori da nolabait ikuspegi globala. Gero, euskaltegira hurbiltzen zaion jendearekin zer lan egin behar da? Lehendabizi, noski, hizkuntzaren ezagutza transmititzea, baina aldi berean ere lantzea hizkuntza ikasten dutela erabiltzeko. Hain zuzen ere, zuen, Mikel, nolabait ere arreta edo, pixket, zentratu zarete gazteak erakartzerakoan, ez? Kanpaina honetan, hau da, hor jarri zuen pixket fokua. Bai, fokuaren parte bat, ez? Nolabait, azken urtetan gertatu den fenomeno positiboa da, ez? Gazte asko euskalduntzen direla eskolaren bidez. Ematen du hor jalana egina dagoela. Aldiz, ez, ikasle gehienak euskaltegietan 40 bat, adinaren media gutxi gora bera, 40-45 urte bitartean dago, ez. Baina, gero bada, euskara agian ikastetxean edo ereduan edo ikastolan ikasi duen hainbat jende, gero bere bizitzaren gorabeherengatik euskara alde batera edo albo batera utzi duena, eta horiek ere askotan behar dute halako freskatze bat, halako bultzada bat hiztun aktibo izateko, ez? Horregatik ikusten dugu gazteekin lana egitea interesgarria dela. Hain zuzen ere, Euskaltzaindiako eta Komunikazioen Elkarteko
lehendakariak komentatzen ziguten, nola, zuk erran duzun bezala, haurtzaroan, gazteek institutuan daudenean eta bai erabiltzen dute, baina gero nerabezaro aldera, ez, batxilergoa eta unibertsitate aldera, hor alboratzen joaten dira. Hau da, badakite euskera, baina nerabezaroan uzten da erabiltzetik, ez? Hori da, normalean, ez, ikastolan edo ereduan ikasi baduzu, 17-18 urte arte nolabait baduzu euskaraz aritzeko gune identifikatu bat. Gero ondorengo ibilbidean unibertsitatea edo lanbide heziketa edo dana delakoa egiten baduzu, hor ja euskaraz ez dakitenekin kontaktuak hasten dira, maila akademikoan askotan, eta gero azken erronka ere da lan mundua. Lan mundua oso erdaldundua dago, eta hor ere lan berezia egin behar da. Euskara bidean azken urtetan hartu dugu lan munduan ere hizkuntza planak laguntzeko estrategiak martxan jartzea, eta hor ikusten dugu, ibilbide luzea, baina oparoa egon daitekeela, ez? Eta orduan, herritarrak pertzepzio hori hartzen baldin badu, lan mundura joaten baldin bada, euskaraz ere egin dezakela, beste koska bat ere irabazia genuke, ez? Beraz, erronketako bada, esparruak identifikatu, planifikazio egokiak eginez, euskara erabiltzeko aukerak zabaltzea. Mikel, akitzeko erran nahi dizut, azpimarratu zuzuk egin dituzun aipamen batzuetan, azken egunetan, eskertu behar dela, adibidez, euskaltegiek egin duten lana, ez? Hau da, pandemian, egoera nahiko gogorra izan dute, jakin dutela pixket nolabait ere moldatzen, eta hor ere badela zer eskertu, ez da? Bai, gainera, zintzotasunez, esaten dudan baieztapena da. Euskaltegiek historikoki lan handia egin dute, jakin dute egokitzen egoera berrietara, bai eskaintza publikoan eta gizarte ekimeneko eskaintzan, eta ongi identifikatuak dauzkate ere, nire ustez, etorkizunean dauzkagune erronkak, ez? Eta horietako bada, zer nolako lanak egin behar ditugun, euskararen mundutik nolabait urrun egon daiteken jendea erakartzeko, zer urratsak eman behar diren ere euskaraz ikasi nahi edo euskara ikasi nahi duenaren kostuak ere errazteko, eta horretan ere elkarlanean ari gara nolabait bi sareen artean ez egoteko desoreka ekonomiko hori. Identifikatua dute eta partekatzen dugu haiekin ere momentu honetan Nafarroa osoan, baina ez zonifikazioagatik bakarrik, Nafarroa osoan ez daudela baldintza berdinak, ez? Non bizi zaren ere markatu dezakela euskara ikasteko aukera, euskaltegiak, Nafarroaren izaera geografikoagatik konplikatua da. Eskualde despopulatu batean nola gauzatzen alduzun euskaltegi bat, edo nola gauzatzen alduzun eskaintza ahalik eta egoera berdinagoetan gauzatzea, ez? Hor badira etorkizuneko erronkak eta horiek guztiak ongi identifikatuta eta erantzun egokiak emateko begiradarekin egiten baditugu, nik nahiko garbi ikusten dut, helduen euskalduntzeak etorkizuna baduela. Duela gutxi izan ginen saio batean, gizarte ekimeneko euskaltegien arduradunetako batek esaten zuen, baieztapen hasiera batean gelditzen zara pixkat harritua, ez? Eta, gu sortu ginen desagertzeko helburuarekin. Hau da, gure helburua ez da irautea bizitza guztian, ez? Baizik eta gure helburua da euskara normalizatzea gizarte osoan, eta momenturen bat iritsiko da non euskaltegiak ez diren beharrezkoak izango, ez? Ez gaude momentu horretan, momentu honetan zertan gaude. Eskaintza herritarrari ahalik eta gertuen eta baldintza ekonomiko egokienetan gauzatzea.
urrengo urtetan urratsak bide horretatik gauzatzeko aukera dugun neurrian, pozik egon gaitezke. Eta nik gutxi gorabehera horrekin amaituko nuke esan duzuna, zer aitortza egin behar zaien euskaltegian ari direnei, nik uste dut esker ona eta segi dezatela dinamika honetan, beti bezain fin, beti bezain profesional eta beti bezain ilusionatuak ere. Biba haiek, biba euskaltegiak, egiten duten lanagatik. Mikel, hemen utzi beharko dugu, baina galdera motz-motz bat egin nahi dizut, ega izaren sintetizatzeko, ziur hemen ikusleak izango dutela ondoan, jendea pentsatzen ari dena euskaltegira joatea edo ez, baina errango diote, eske nik ez du denborarik, eta gainera garestia da. Zer erantzun guztien hola, modu sintetiko batean? Denborarena komplikatua da, bakoitzak dakielako zein den bere errealitatea. Egia da, euskara ikasteko, denbora behar dela, eta komeni dela argi izatea, dedikazio bat eman behar diozula. Garestia izateari buruz, nik momentu honetan esango nuke, oraindik ez gaudela egoerarik egokienean garestitze hori lehenengo momentuan lehuntzeko, baina martxan jarrita daude laguntza politikak, esate baterako udal zerbitzuen bidez edo euskara bidearen bidez bekak eskuratu daitezke eta beka horiekin asko merkatu daiteke kostua. Egia da, beka politika horietan nolabait ikasleak aurreratu behar duela dirua, eta horrek igual sor dezake halako zalantza, izena emateko momentuan, gainera oraingo krisi dinamika areagotzen bada, baina egia da, beka horiek eskatuta berreskuratzen dutela kopuru handi bat. Momentu honetan, euskara bideak ematen dituen beka horietarako 300.000 euroko aurrekontua dugu, eta aurreko ikasturtean 1000 beka inguru ordaindu dira. Eta esango nuke 2000 ikasle inguru egon daitezkela beka horiek eskuratzeko eskubidea dutenak. Beraz, baldintzak gero eta hobeak, edo hortan saiatzen gara behintzat, euskara ikastea bultzatzeko, hori sustatzeko, eta erraten zuen bezala Mikelek diru laguntzak badire, borondatea ere behar da, nola ez, eta borondate horretan pixket laguntzeko euskara ahora kanpaina abiatu dute, bihar bukatzen dena, eta hoxe, Mikel, jendeak animatzea bere ingurukoak euskara ikastera. Euskara ikastea eta gero gozatzera, noski? Hoxen, gozatzera eta erabiltzera da. Mikel Arregi, Euskara Bidea, Nafarroko Euskararen Institutuko zuzendari kudeatzailea. Mila esker gurean egoteagatik. Mila esker zuri. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Oltzako zendean gimnasia artistika kirol eskolako ate irekiak jardunaldiak egonen dira. Age Sport kirol jarduera elkarteak antolatuta izango da. 5 eta 14 urte bitarteko neska mutilentzako kirol jarduera izango da beraz, urriaren 4 eta 6 Berokizelaia igerilekuetako kirol aretoan, Arazurin. Eta Barañainen, Joseba Irazoki eta Lagunak doako kontzertua emango dute urriaren 6 kulturguneko karpan. Horretaz gain, alpistegia antolatu dute lan gurekin elkarlanean Barañainen 5 eta 11 urte bitarteko aurrentzako bertso antzerkia euskaraz eskainiz. Urriaren 4 kulturgunearen karpan. Eta Iruñean, Trinitarioseko etorkizuneko 3 igogailuaren obrak Euskarri hormetan eta eskailera zati berriaren eraikuntzan zentratuko dira. Helburua da azpiegitura datorren udaberrirako prest egotea.
Baita ere Iruñeko udalak eta Nafarroako gobernuko eskubide sozialen departamentuak etxerik gabeko pertsonentzako programa eta jarduketetan lagunduko dute. Bi erakundeek hitzarmen bat sinatu dute trinitarioen etxerik gabeko pertsonen arretarako zentroan hartutako pertsonentzako ekaintzak arautzeko. Eta Yamaguchi Tori jaialdiaren 4. edizioak Japoniako kultura hurbilduko du parke horretara, musika edo arte martzialak, taitxia eta te dastaketak eskainiz bertzeak bertze. Irailaren 30-tik urriaren 2 bitartean, planetarioaren inguruan dozena bat jarduera egongo dira. Iruñeko udala hortzegun honetan argituko da berdez elikaduraren desperdizioaz kontzientziatzeko nazioarteko eguna dela eta. Eta azkenik Iruñeko alkate Enrique Mayak harrera egingo dio Roberto Pérez Anfaseko presidente berriari, adimen edo garapen urritasuna duten pertsonen aldeko Nafarroako elkarteak 2400 bazkide ditu. Azken aldian Nafarroan ikusten ari gara, gero eta lan sektore gehiagotan hasten direla mobilizazioak, KPI-aren araberako soldaten igoera dela, baldintzen hobekuntza dela, bizitzaren garestitzearen harira, krisia ere badirudi badatorrela, eta beraz, hortxean sindikatuak berriz ere indarrean hasten dira, badirudi berriz ere bari dutela hartzen bere presentzia, bere tokia, eta ehungintzaren, merkataritzaren sektorean, hasi dira hortan kontuak mugitzen, hain zuzen ere, 13 urte doaztelako Nafarroan hitzarmen kolektiboa berritu gabe. Eta guzti horretaz solasteko gaurkoan Olaia Alonso, elako kidea, Zerbitzuak Federazioko kidea hain zuzen ere, gurean dago, arratsaldeon. Arratsaldeon. Mil esker Olaia gurean egoteagatik. Erran duzu 2009tik hitzarmen kolektiboa berritu gabe dagoela, nola da? Bai, ehungintza merkataritzako hitzarmena gelditu zena bi arrazoi funtsezkoa. 2013an Nafarroako Federazioko merkataritza patronala zena, hau negoziatzen zuena, pikutara joan zen aurreko krisialdiaren ondorioz, eta bestalde 2012ko Rajoyren PPko erreformak ezarri zuen hitzarmena salatu ondoren urte batean ez baldin bazen berritzen galtzen zela. Beraz, arrisku handia zegoen, ez egonik patronalarik ez ezer, urte batean 2009ko hitzarmen hori galtzea eta langileen estatutura pasatzeko. Nik uste sindikatu guztiek diagnostiko berbera egina daukagula eta hortaz orain arte inork ez du salatu arrisku horrengatik. Beraz, 13 urte eramaten dituzte, nolabait ere hor konbenio gabe? 13 urte daramatzate hitzarmena mantentzen da, ze urteroko prorroga, salatu gabe urteroko prorroga automatikoki ezartzen da, baina soldatak 2009ko soldatak dira. Ez zuton ulertu, Olaia erraten zenuen, sindikatuak ez dutela salatu. Zergatik ez dute salatu orain arte hau? Hitzarmena negoziaketa hasteko egin behar dena da salatu iraila bukatu baino lehen urtero. Hau ez baldin bada egiten, automatikoki mantentzen da prorroga. Ze gertatzen da, Rajoyren erreformak esatzen zuen salatu ondoren urte batean ez badago beste hitzarmen berririk galtzen zen. Hau gertatu da beste hitzarmen batekin merkataritzakoa dela pielik altzau, hori galdu egin da. Ados. Eta arriskua zen hitzarmen berria ez lortzea, hain zuzen ere patronalik ez dagoelako? Hori da, patronala ez egotean ez geneukan norekin negoziatu. Beraz, arrisku handia zen, ez zen egoera normal bat non eztabaida dezakezu edo negoziatu dezakezu, baina horretan ez geneukan norekin negoziatu. Nolabait ere arriskua zen edo hau txarra edo oso txarra, ez? Hori da. Eta orain kontua aldatu da, Olaia? Orain egon den aldaketa da, urte honetako erreformak urte bateko ultraaktibitate hori mugagabea bihurtu duela berriz. Beraz, salatu egin dugu, irailak 15ean salatu genuen hitzarmena negoziaketak martxan jartzeko,
arrisku hori kendu delako. Orain daukagu hori base bezala eta hori ez da galduko, eta hortaz saiatu gaitezke. Aipatuzu ultraaktibitatea, ze erran nahi du hitz horrek, termino honek? Ultraaktibitatea da ezarritako PP erreformaren aurretik, hau ez zen asko mantentzen zen ultraaktibitate mugagabea. Hau da, zuk sinatzen zenuen hitzarmen bat, eta hortik aurrera beste bat izan arte hori gelditzen zen beti, beherantz ezinen joan. PP-ren 2012ko erreformak egin zuena zen negoziaketa urte batean, eta ez baldin bazen beste bat berritzen, estatutora pasatzen zinen. Beraz, arrisku handia zegoen. Hori berrez, erreforma honekin, bihurtu dute berriz ultraaktibitate mugagabea, beraz, atzeraka, esango genuke, atzeraka ezin zarela joaten negoziazioan. Beraz, hori aldatu den testuingurua, solas gaitezen baldintzetaz. Errandugu gainera, hau ez dela ehungintzaren sektorea bere orokortasun horretan, edo industriarena, baizik eta merkataritzaren, hau da, nolabait ere dendetan egoten dira, arropa dendetan egoten diren langileen inguruko hitzak. Hori da, hauek dira, denek ezagutzen dugun, Inditexeko Stradivarius, Zara eta guzti hauek Mango, H&M, Cortefiel, ere bai kortinak eta sabanak eta alako dendetak, testila saltzen duten denda guztiek. Hoien langileak, beraz, hoien baldintzak, eta gutxi gora bera, ez dakit, zer moduzko baldintzak dira? Pentsa 13 urte negoziatu gabe, gelditu dira oso esaten dugun bezala pasaus de moda. Ze azkenean soldataz aparte badauzkatu ordutegi batzuk orain arte ez direnak erabiltzen ja merkataritzan, egiten dute astelehenetan libre izatea, larun bat arratsaletan libre izatea, igandetan ez irekitzea, eta hori denak etorri direnean merkataritzara enpresa handiek bat ere ez dute errespetatzen, eta soldatak badira 2009ko soldatak. Ez egin dugun kalkuloa momentu honetan eta 2022ko KPI-a kontutan izan gabe 17,4ko galduera daukate. Suposatu. Eta beti esaten dugun bezala, naiz eta jardunaldi osoak ez izan, gehiengoak badauzkate asteroko 20-30 orduko lanaldi kontratuak, baina hala ere egiten dituzte 7 egunetatik 6 lan. Bakarrik igandean egiten dute atsedenaldia. Eta ere uste dugu izan behar dutela atsedenaldi benetazkoa, 2 egunetakoa gehienek dauzkagun bezala. Aipatu duzu erosa ahalmena galdu dela, ez da bakarrik soldatan alabaitere nahiko prekarioak bazirela, baizik eta orain bizitzaren garestitze honekin gainera, hor falta zen. Bai, eta gainera bada hitzarmen bat aintzina gelditu den, non adibidez orain lan egiten dute gauean, merkealdiak daudenean, egiten dituzte igande eta festibotan, eta horrelako ez dago arautitegi bat hitzarmenean ezarrita, ez dakit plusak edo izateko, guztiz prekarizatuta daude. Hori gainera Nafarroan ari gara, ez? Beti hitzarmena da Nafarroko ongintzarena. Eta, segurazki ere olaia ez da kasualitatea genero sesgo bat dagoela, ez? Hau da, hor lan egiten duten gehiengoak emakumeak direla, eta hor segurazki bada harremana, ez? Prekaritatearen eta genero bereizketa honen artean. Bada sektore bat guztiz feminizatua, gehienetan esan dugun bezalak jardunaldi partzialak, eta gu beti egiten dugu pixka bat konparaketa metal merkataritzako Nafarroako hitzarmenarekin, eta hoiekin aldera non gehiengoak gizonak diren, ferreteriak eta antzekoak direnak, 120aren diferentzia badago soldatan, guztiz, plusak, jardunaldiak eta hoietakoak askoz ere hobek dira metal merkataritzakoak, eguneratua dagoen hitzarmen bat da, orduan badago sesgo bat generokoa nabarmena. Eta horrek, badakit hemen ez dugula denborik horren azalpenetan jartzeko, baina, basikamente eta ez, seguraski patriarkatuaren testuinguru honetan, ez, sesgo kultural horiek ditugula, eta orduen nolabait patronale kapitalismoak, pixket aprobetxatzen duela, hor soldatak jaisten aldituela, holako zerbait? Momentu honetan, hemen gertatu denez direla eguneratu, baina bai gertatzen da beranduago iristen dela antolakuntza, sindikalgintza eta hori dena sektore hauetarako. Ze, ez dakit, industrian edo metal merkataritzan eta betidanik izan dira negoziaketak, sindikatuak, antolakuntza, grebak,
Orain egiten ari garen lana da ehunza merkataritzan guzti hori lantzea. Orain jendearekin egon behar gara, enpresa askotan ez dago representaziorik, jendea, hasiera batean sartzen zen sektore honetan laguntza moduan etxeko soldatari laguntza bati emateko, baina aurreko krisialdian askotan industriari pasa zitzaion eta orduan etxeko soldataren garrantzitsuena izan zen. Eta hor konturatu ziren langileak ze prekarioak ziren, ze ja ez zen komplementu bat bezala sartzen etxean. Eta orduan gertatzen zaiguna sektore hauetan da, gelditzen zaigula lan pilo bat langileekin egoteko, antolatzeko, sindikatzeko, eta beraiek sinistea egin dezaketela lan hori. Ze askotan esaten diezuenean, hori, greba egitea edo mobilizaziotara joatera, eta baino nezakite hori gertatzen zaiguna da. Osea, lan hori guztiz, patriarkatua emakumeari atzekaldean utzi zaigu, eta orain ikasten ari gara mobilizazioak antolatzen eta gure errebindikazioak eta aldarrikapenak aurrera eramaten. Eta orduan, hau da, ehungintza merkataritzako hitzarmenaren bat, horren argibide argi bat da. Ados, beraz ez dago nolabait ere kultura bat, sindikalgintzarena, antolakuntzaren kultura bat ez da eman horretan, eta pentsatu erantzuna handitzetan dela horrek ez du balio ezertarako, hori entzuten duzue. Hori askotan entzuten dugu eta askotan entzuten da zer egingo duzue hau negoziatzeko edo horrela. Eta jendeak jakin behar duena da langileen borroka da aurrera eramaten diguna sindikatuei eta gauzak lortzeko. Ehunza merkataritzako beste 3 hitzarmenak Euskal Herrian, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan negoziatzen ari dira eta 3etan mobilizazioekin gaude. Zergatik, bakarrik esertzeko edo aldarrikapen justo bat izateagatik ez dira gauzak lortzen. Guk argi daukagu patronalak, aurrean izango dugun patronala, KPI-a eman behar baldin badigu, nahi duelako ez digu eman behar. Lortu behar dugu. Eta borroka eta aldatu dena orain, salaketa egiterako orduan, orain arte ehunza merkataritzako hitzarmenean ezin genituen mobilizaziorik egin. Orain egingo ditugu eta egin ahalko ditugu, salatu dugulako ultraaktibitate mugagabe hori daukalako hitzarmena. Eta Olaia, borrokak balio du? Borrokak beti balio du. Agian ez duzu irabazten edo eskatzen duzun guztia ez duzu lortuko, baina borroka beti. Ematen dizun elkartasuna langileen artean, ematen dizun ilusioa hori lortzeko edo elkarren artean animatzeko hori egiteko. Guk hemen daukagu sektore honetako enpresa batean, orain dela pasa den urtean H&M-ko enpresak ere bat aurkeztu zuen estatu mailan. Hemen Nafarroan 4 langile kaleratu behar zituzten beren jardunaldi osoak jardunaldi partzialetan bihurtzeko. Grebara joan ginen beraiekin, oso antolatutak daude, hor daukagu delegatua, eta lortu genuen hemen kaleratzerik ez egoteko. Ez hemen, ez Gipuzkoan, ez Bizkaian eta ez Araban. Orduan, borrokatzea beti pena merezi du. Gero lortu daitezkenak lortuko ditugu, baina borrokatzea beti. Ze bestela, konformatu behar zara, beraiek ematen dizkizuten migajekin. Osea, beraiek tartateatzen dute eta soberan dakatena ematen dizute. Guk nahi dugu tarta ikusi eta guri tokatzen zaigun satia banatzea ondo satituta. Eta Olaia, kasu honetan, tarta gainera ikaragarri handia dela, ez? Zeren sektore honek baditu pentsatzen dut mozkin irabazi arras handiak, ez dakit, Amancio Ortega munduko pertsona aberatsenetako bat, ez da kasualidad. Gauza da, sektore honetan justo daudela edo sartu direla edo aldatu dute sektorea dira, zuk esan duzuna, Inditex, Cortefiel, H&M, Mango, badira enpresa handienetarikoak eta benefizio pilo bat atera dituztenak, pandemian ere bai, online, ze denak uste zutena, galerak izan dituzte onlineko den salmentakin asko irabazi dute. Gainera hori suposatu izan du orain onlineko salmentak indarra handia hartzea eta presentziak diren lanpostuak suntsitzea eta dirua badago, baina ez dute nahi banatu. Orduan, gu nahi duguna da enpresa hauek arduratzea zelako baldintzak dauzkaten bere langileak eta hortik aurrera eguneratu behar dugula hitzarmen hau.
Ez du ematen beldur pixka bat olaia alako enpresa boteretsu eta handien kontra borrokatzak, altxatzeak? Beldurra ez. Errespetuarekin joan behar zara beti, baina nik uste beldurra azken finean pertsonak dira. Baina askotan azaldu behar dioguna da langileei, ze gehienetan esaten dietena da, den dago geizkidoa, edo ez duzu esaltzen espero bezain zekao, askotan objektiboa jartzen dituzte saltzeko, horietara ez zara iristen, berak badaukate bere diskursoa, horri buelta eman behar zaio, ze ikusten baldin badituzu kontuak eta hori denak, badauzkate dirua, dirutzak dauzkate, baina ez dute banatu nahi. Orduan, beldurra ez da, baina bai egin behar da lan bat ideologikoa esan ez, beraiek lortzen duten dirua, egunero langileak lanera joaten direlako. Amantzio Ortega ez du Zaran kamisa bat ere saltzen. Eta eguneroko emakumeak joaten diren egunero, edo gauera merkealdiak prestatzeko, edo bat geizki dagoelako eta ditzen dizutelako joan behar zarela, horregatik ateratzen ditu Amantzio Ortega horrelako dirutzak, orduan banatu behar da. Raten den bezala kapitalismoak usten ditu fakturak ordaindu gabe, ez? Hori da. Langileari ordaintzen ez dion. Langileekiko. Eta, hau ja pixker gaietik urruntzea da, baina ez gainera bakarrik langileen nolabitera esplotazioan, zeren gainera hemen ari gara langileen egungintzako, merkataritzako sektoreetan, baina ekoizpena bertzeron baiten dago, ez, externalizatua, deslokalizatua, eta han pentsatzen dut, bueno, dauden baldintzak ja bertze liga batekoa dira, ez, ikaragarri gogorrak. Bai, gainera, Inditexeko jakina da non hemendik kanpo egiten dituen fabrikak eta hori denak, adibidez, erabiltzen dutena da, hemen ez zaudetean geizki, gau, zingara konparatu horiekin, egin behar da lana hori aldatzeko ere bai, baina ezin gara ez konparatu, ez asumitu hori horrela izan behar dela, eta horren kontra ere lan egin, bai, noski. Eta, gainera gero, gaur ez dugu demorarik hortan sartzeko, baina badituen ingurumen inpakto guztiak ere bai, ez? Hortik ere bai erran eta haien fakturaren zati bat, ordaintzen ez duten fakturaren zati bat ere hor dago, ez? Erran badituen isuriak, urkontsumoa eta bar, eta, bueno, horri ordaintzen eta zaintzen ez duten horretatik ere beren errentak eta beren mozkinak. Bai, beraiek diru ateratzen dute edonon. Xoko guztietatik. Hori da, eta gero, textileko ehungintza, hori bai dela kontaminazio handietako bat sortzen duena ingurumenan eta horrela, baina horregatik ateratzen dute kanpo. Eta horregatik pasatzen da, enpresa askok, Europatik kanpo egiten dituzte industria eta gero hemen salmentak. Ze horrela dena aberastatzeko. Bueno, hor badugu bertze bi edo hiru elkarrizketetarako gaia. Gauzatxo bat, ez dago patronalik hemen, hoi da ez? Bertze aldagai berezietako bat, horrek nola baldintzatzen du, nola da kontu hau? Ulertzen ez dugunentzat, da, normalki enpresak egoten dira sektore batekoak elkargo batean bildutak, ez? Eta hor hartzen dituzte erabakiak, bueno, unitate moduan, baina kasu honetan ez dago hori. Nafarroan momentu honetan ez dago patronala, baina bai daude enpresak. Enpresa handiak, non gainera delegatuak, sindikatuko delegatuak eta bar, enpresa handi hauetan daude, beraiek esaten dute ez direla patronal bezala gisa jarri nahi, hori da lortu behar duguna. Ze oso ere osoa da, nien naiz patronala, ni bakarrik enpresa naiz, beraz ez du negoziatzen, baina nik langileak dauzkat. Lortu behar duguna honetan da, enpresa handi horiek ardura sartzea hitzarmenan parte hartzeko, patronal moduan, asoziazio moduan, ez dakit nola, beraiek bihurtuko dute. Baina hori da lortu behar duguna, eta horretarako prest gaude mobilizazioak lortzeko. Beraiek orain arte ez dira inoiz eseri mahai honetan, eta lehendabiziko pausua lortu behar duguna hori egitea da. Horretarako mobilizazioak egin behar baldin badira, horretarako prest eta horretan lan egiten ari gara, jendea jakin dezan, hori ez direla eseri behar pertsona berenak direlako edo nahi dutelako. Behartu behar izango ditugu horretan eseritzera. Olaia, akitzeko, zein dire orain, hurrengo pausoak? Hurrengo pausoak orain egiten ari gara asanblada informatiboak langile guztiekin, dena ondo azaltzeko eta aldarrikapeneko plataforma beraiekin osatzeko, eta enpresak eman beharko dute beren zerikusia esereko diren edo ez,
eta ezezkoa baldin badaukagu, aurrera egingo dugu mobilizazioekin. Beharrezkoak. Osea, grebara joan behar baldin bagara, joango gara, Eguberriak halako enpresatan nahiko onak dira mobilizazioak prestatzeko, orduan beren teilatuan dago pilota maila izango dugun edo ez jakiteko. Hortxen, negoziaziorako baldintzak, hor dagoen prekarietatea eta hitzarmen falta hori mahai gaineratzeko eta langileen baldintzako betzeko, batez ere gainera badatorren krisi testu inguru honetan, zeinen garrantzitsua izanen den. Erran bezala, Olaia Alonso elako kidea, zehazki zerbitzuak federazioko bakidea, gaurkoan azaltzen, ehungintzako, merkataritzako sektore horren baldintzak eta hurrengo pausoak zein diren. Olaia, gaurkoan hemen utziko dugu, espero dugu, zuen berri izanen dugula, eta elkarrizketa gehiago aukera izanen dugula. Bale, mila esker. Zuri, mila esker. Hauxen dena gaurkoz, hemen magazinean, mila esker horregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.